Bueno, gaurkoan gure energia burujabetzaren proiektua azaldu nahi dugu eta fiskatorren inguruan eramango dugun crowdfunding kanpaina, diru biltzeko kanpaina. Bueno, lehenik eta behin eskerrak eman nahi dizkiogu larun batean manifestaldira etorri zen pertsona bakoitzari, oso emozionante izan zen eta ikusi zen gurekin batera herria bizirik zegoela. Rekale horren hasieratik izan dugu burujabetzaren eta lurraren defentsaren oinarria eta bueno, arrazoi teknikoengaitik edo orain arte ez dugu hori aurrera eraman, baina orain iritsi da momentua, ezta? Jaso ditugun erasoen ostean proiektu honi ekiteko. Orduan gure asmoa 500 eguzki plaka inguru jartzea da, gero zona zentralizatu bat bateriekin, inbersorekin eta bertatik banaketa elektrikoa egitea etxe bizitzetara eta batez ere gune komunetara, ezta? Gune komunak dira indartu nahi ditugunak batez ere honekin. Eta horretarako, bueno, aurrekontu altua daukagu, 1.000 euroko helburua markatu dugu, eta hori lortzeko crowdfunding kanpaina bat abiatu dugu interneten, internet bidezko finantzaketa kolektibo bat izango litzateke. Orduan, jendeak gurekin kolaboratu nahi badu, eskatzen diegu coopfunding.net helbidera sartzeko, edo bestela errekale hor biziriken sare sozialetan ere helbidea jarrita egongo da, eta 50 egun hauetan, 50 egun bai ditugu 1.000 euroak lortzeko, bere kolaborazioa jartzea.